Kerman inbidiak jota. Zer nolako etxe politak dituzten Elorrion. Hori inbidia. Inbidia, Kerman, zergatik? Horrelako etxeak herri txikietan ere baditugu. Zu, hiriburu handien zale zarenez... Niri inbidia ematen dit, kitxo. Tira ba, guazen gai aldatzera. Benetan be burugogor jartzen zarenean, eta zer moduz dabil Mikel Pablo Unibertsitatean? Lortuko aldu aurten ikasketak amaitzea. Mikel Pablo, ederki dabil, bere ikasgelako ordezkaria hautatu dute. Hori inbidia. Kerman, Mikel Pablo pila bat urte darama unibertsitatean, eta oraindik lehen mailako ikasgaiak gainditu gabe dauzka. Eta, bosta sola, inork ez dio erreparatzen horri, jendeak beste gauza batzuei ematen die garrantzia. Esaterako, joan den urtean, ikasle batzordeko presidentea aukeratu zuten Mikel Pablo. Eta aurten bere ikasgelako... Bai, aurten ikasgelako ordezkari hautatu dute, esan didazulen ere. Hori da hori lorpena, eta laizter unibertsitateko ikaslerik zarrena bihurtuko da. Egia? Orduan agian datorren urtean ohorezko ikaslea izendatuko dute? Agian bere argazkia jarriko dute fakultateko sarreran. Edo kafetegian, hori da hori inbidia. Kerman, mesedes. Gogoan izan, hautatu, aukeratu eta izendatu aditzekin osagarri predikatiboa mugagabean jarriko dugula. Beraz, Mikel Pablo zuzendari hautatu zuten eta Gontzalmari ordezkari izendatu dute dira forma egokiak. Mikel Pablo zuzendaria hautatu zuten eta Gontzalmari ordezkaria izendatu dute ordea txartzat emango ditugu. Tira, eta zer moduz dabil Yolanda? Tatianaren arreba? Mutilak utzi du, hori sortea. Erotu algara ala, Kerman, horrek ere enbidia ematen dizu ala? Noski, orain Yolanda askeda nahi duena egiteko. Zenbat erokeria egingo nituzkenik bere lekuan banengo. Kerman, zuk ere edozer gauza egin dezakezu, ez daukazu eta bikotekiderik. Ez da gauza bera, ez da gauza bera? Tira, guazen gai aldatzera. Zer moduz dabil Gontzalmari? Primeran, laster ezkonduko da Tatianarekin. Ara, gai aldatzera goaz. Zer ba, inbidia ematen didatela uste duzu? Ez, baina dana ondo doakienez... Bai, baina Tatiana aizpa bat bezalakoa da niretzat. Bera pozik badako, neu ere bai. Eta? Eta Gontzalmari inoiz eduki ez dudan neba txikia bezalakoa da niretzat. Izugarri maite dut. Kerman, baina zu baduzuan nahi txiki bat, Kirmen. Egia? Kirmen, nene? Hori da hori zorte txarra nirea. Gontzalmariren nebak. Horrek bai baduela zortea. Hori da hori inbidia. Kerman. Gogoan izan emakumezkoek neba eta aizpa dituztela eta gizonezkoek arreba eta anaia. Hortaz, Tatianaren arreba, Tatianaren anaia edota Kermanen neba eta Kermanen aizpa ez dira egokiak euskaraz. Horien ordez, Tatianaren aizpa, Tatianaren neba edota Kermanen anaia eta Kermanen arreba esango dugu. Tira, eta zu zer modu zabiltza? Egia esan nahiko ondo bai. Bai, esan dit Aitziberrek lanean zuzendari orde izendatu zaituztela. Soldata igoko zizuten gainera. Bai, soldata igo didate bai. Zure lankidek langile batzordeko ordezkaria hautatu zaituzte gainera. Ingurukoek estimatzen zaituzten sinale? Bai, hala ematen du bai. Orain, beraien nagusia naz, eta hala eta guztiz ere estimatzen nautela uste dut. Eta bikote kontuetan ere ondo, eza? Ez zure nebak esan zidan mutil lagun berria daukazula. Eta maite minuta zaudela erabat, pozez oratzen egongo zara. Bai, posposi nabil. Eta zure aizpak esan zidan, zure mutil laguna sekulako mutil katxarroa dela. Gaizki dago neuk esatea, baina bai, sekulako planta dauka. Tira ba, pozten naiz, orain presaka nabil, egongo gara beste batean. Ondo ibili. Kerman, ez aldidazu ezer gehiago esan behar. Zer nahi duzu ba esatea? Ez aldizut ba inbidiarik ematen. Zuk, inbidia niri, zergatik? Ez dakit, lanean ondo doakit. Ingurukoek estimatzen daute. Eta gainera, sekulako mutilaguna daukat. Eta horregatik izan behar dizut nik zuri inbidia? Zer uste duzu, zure bizitza nirea baino bea dela?
Naiara, ez nekien horren arroputza zinenik. Inbidiak akabatzen topatu dugu gaur gure Kerman. Lehen zatian, aukeratu, izendatu eta hautatu aditzekin predikatu osagarria mugagabean jartzen dugula ikusi dugu. Hala, klaseko ordezkari aukeratu zaituzte edota Mikel Pablo zuzendari hautatu zuten, esango dugu. Klaseko ordezkaria aukeratu zaituzte eta Mikel Pablo zuzendaria hautatu zuten ordea txartzat emango ditugu. Bestalde, familia izenekin nahastu zaigu gure Kerman. Gogoratu, emakumezkoek neba eta aizpa dituztela, eta gizonezkoek anaia eta arreba. Beraz, Tatianak aizpa edota neba izan ditzake eta Kermanek berriz anaia edota arreba. Hauxe gaurko saioa lagunok, zuek betikoa, honekin edo harekin, baina egin.